Argiaren seme eta egunaren oinordeko. Abia gaitezen denok Jaunarengana goizean. Uxatu ditu goizalbak gure baitako ilunak, eta pozaldi betea sortu digu bihotzean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen, humildemente reconozcamos nuestros pecados, imploremos de Dios su misericordia. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles y a los santos, y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Erruki jauna, Erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, Erruki jauna, Erruki jauna. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egizu gur zaitzagula bihotz bihotzez eta maita zaitzagula gizon emakume guztiak egiazko maitasunez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuel bigarren liburutik. Natanek jaunaren mezua Davidi eman ondoren, joan zen erregea jaunaren aurrera eta honela mintzatu zitzaion. Nor naiz ni, jainko jauna, eta zer da nire familia, ni horaino ekartzeko? Eta hori aski ez duzula, jainko jauna zeru zerbitzariaren errege etxeari luzarorako hitza eman diozu. Hori da ezarri didazun zoria, jainko jauna. Zuk egin duzu Israel zeure herri betiko, eta zu zeu egin zara jauna, beraren jainko. Orain beraz, jainko jauna, eutsi beti zeure zerbitzari honi, eta honen errege etxeari eman diozun hitzari, eta egizu esan bezala. Izan bedi handietsia zure izena betiko, eta esan bezate, Jauna ahalguztiduna da Israelen jainkoa. Iraun beza zure aurrean zeure zerbitzari duzun David honen errege etxeak. Zuk, Jauna ahalguztidun, Israelen jainko horrek errege etxea eraikiko diozula agertu diozu zeure zerbitzari honi. Horregatik izan dut zuri otoitz hau egiteko ausardia. Zu jauna jainko zara eta zure hitzak egiazkoak. Zeure zerbitzari honi halako gauza ederrak hitz emana dizkiozuen nezgero, bedeinka zazu, otoi, zeure zerbitzari honen errege etxea beti zure aurrean iraun dezan. Zeuk, jainko jaun horrek, hitz emana baidituzu, bedeinkatua izan bedi betiko zure bedeinkapenaz zure zerbitzaria honen errege etxea. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jainko jaunak bere aita Daviden errege aulkia emango dio. Jainko Jaunak bere aita Daviden errege aulkia emango dio. Oroi zaitez jauna Davidez, oroitu haren neke guztiez, nola zin egin zion Jaunari, promes Jakoben Jainko Altzuari. Jainko Jaunak bere aita Daviden errege aulkia eman dio. Ez naiz neure etxean sartuko, ez ohean etzango, ez ditut betazalak itxiko, ez begiei loak hartzen utziko, harik eta bizilekua aurkitu arte jaunari, egoitza Jakoben Jainko Altzuari. Jainko Jaunak bere aita Daviden errege aulkia emango dio. Aleluia, aleluia, aleluia. Kriseilu da zure hitza, jauna, nire oinentzako, argi nire biderako. Aleluia, aleluia, aleluia. El Señor esté con vosotros. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Marcos. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo Jesús dijo al gentío: ¿Se trae la lámpara para meterla debajo del celemín o debajo de la cama? ¿No es para ponerla en el candelero? No hay nada escondido sino para que sea descubierto. No hay nada oculto sino para que salga a la luz. El que tenga oídos para oír, que oiga. Les dijo también: atención a lo que estáis oyendo. La medida que uséis, la usarán con vosotros y con creces, porque al que tiene se le dará, y al que no tiene se le quitará hasta lo que tiene. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. El Evangelio de hoy nos pone la imagen de la luz. Jesucristo utiliza esta imagen, la luz de la lámpara, ¿no? Que está llamada a iluminar. Esa es su vocación. Y con ella quiere manifestar, lo que es el don de la fe. El don de la fe es la luz para nosotros también en medio de la oscuridad de la vida, ¿no? Porque hay muchas cosas en nuestra vida que se nos hacen incomprensibles, ¿no? Muchas veces no las entendemos, por eso necesitamos el don de la fe, para poder comprender y para poder seguir adelante, ¿no? Que si no, uno tropieza, ¿no? Utilizando otra imagen, no sé si más actual, pero tiene una linterna, que ahora nadie tiene linternas porque todos tenemos móvil, ¿no? Todos lo tenemos ahí incorporado en el móvil, pero bueno, si uno tiene una linterna y se encuentra con alguien que no tiene nada y en medio de la oscuridad, y uno tiene que avanzar con esa persona con la que está, lo lógico es que, coja la linterna y le ilumine, y ilumine el camino, ¿no? No tiene ningún sentido, que uno oculte la linterna, ¿no? Diciendo yo no tengo nada, ¿no? Ir caminando en la oscuridad, ¿no? Pues a esto estamos llamados, ¿no? Nosotros hemos recibido el don de la fe, este gran don, y tenemos que saber y tenemos que iluminar el mundo, ¿no? Nosotros y el mundo y a las personas que tenemos cerca, no ocultarlo, no ocultar el don de la fe que hemos recibido, ¿no? Es un regalo, ¿no? No tenemos que ocultarlo, sino tenemos que manifestarlo y tenemos que iluminar a las personas, con respeto y con caridad, ¿no? Es importante también iluminar con respeto y con caridad, porque si uno tiene una linterna y quiere iluminar a alguien, no, tampoco le ilumina en la cara, ¿no? En los ojos, que así no, lo que hace es deslumbrarle, ¿no? Entonces, asustaría, ¿no?, al otro. Entonces, nosotros que tenemos el don de la fe, es la verdad de Jesucristo, pues tampoco tenemos que ir en contra de la gente Con la verdad que hemos recibido, con la fe que hemos recibido. No se trata de ir en contra de nadie, ¿no? Sino con caridad. ¿Qué significa? Acompañando a la gente. Ponerse al lado de la persona y acompañarle, ¿no? Iluminarle su vida y su camino, ¿no? A través de la escucha, a través de la acogida, a través de conocer cómo está el otro, pues con lo que nosotros tenemos, pues iluminar, ¿no? Y dejarnos también iluminar, porque muchas veces también nosotros necesitamos que otros nos iluminen, ¿no? Y todos los unos de los otros aprendemos a crecer en nuestra vida de fe, ¿no? Bueno, pues a esto se nos invita hoy en el Evangelio, ¿no? A ser luz, recibiendo de la luz que es Jesucristo y a darlo, ¿no? Que también dice el Evangelio, ¿no? Al que tiene se le dará más, ¿no? Es decir, aquí en la vida estamos para dar, porque aquel que se guarda su vida la pierde. En cambio, aquel que la da, pues la gana. Y cuando al final de nuestra vida nos presentemos ante Dios, no vamos a llevar lo que nos hemos guardado, lo que hemos ganado, sino lo que hemos dado a los demás y a los demás. Pues le pedimos al Señor, que seamos esa luz y que seamos y vivamos con esta generosidad nuestra vida. Senideok, egin diezaiogun otoitz Jesusengana erakartzen gaituen Jainkoari esanez, Aita izan guretzat erruki. Aita izan guretzat erruki. Eliza elkarte osoa bere zatiketa, hutsegite, handikeria eta bekatuak gainditurik, zuretzat eskaintza garbi eta herri atsegingarri izan dadin. Aita izan guretzat erruki. Munduko hainbeste herri eta pertsona menperatzen duten injustiziak, ondasunak gutxi batzuen esku egoteak edota agintearen jabe egiteak bazterturik, bakea eta bizikidetza nagusitu daitezen. Aita izan guretzat erruki. Auziak dauden familiak berriz elkar daitezen, etsipenak harturik daudenei itxaropen izpia piztu dakien bakardadean eta ezinean daudenek laguntzailea izan dezaten. Aita izan guretzat erruki. Jaunaren afaria ospatzen ari den elkarte hau ahulezia eta desleialkeria guztietatik libraturik zure nahia eta asmoa betetzen saia dadin. Aita izan guretzat erruki. Aita errukitsu, eskerrak ematen dizkizugu gure eskariak entzuten dituzulako eta bekatuaren ilunpetan uzten ez gaituzulako. Jesucristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna, zeru-lurren jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizonaren lana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru-lurren jaungoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, mahatsondoaren indarrak eta gizonaren lana sortu hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Señor, recibe con bondad nuestros dones y al santificarlos, haz que sean para nosotros dones de salvación por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da eta zuzen. En verdad, es justo y necesario, es nuestro deber y salvación darte gracias, Padre Santo, siempre y en todo lugar, por Jesucristo tu Hijo amado, por el que es tu verbo hiciste todas las cosas, nos lo enviaste, para que hecho hombre por obra del Espíritu Santo y nacido de María la Virgen, fuera nuestro Salvador y Redentor. En cumplimiento de tu voluntad para destruir la muerte y manifestar la resurrección, extendió sus brazos en la cruz y así adquirió para ti un pueblo santo. Por eso con los ángeles y con todos los santos proclamamos tu gloria diciendo a una sola voz. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure distirak. Hosana, zeru goienetan, bedeinkatuak Jaunaren izenean datorrena. Hosana, zeru goienetan. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz, y dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos, diciendo: Tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos, para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, con el Papa Francisco, con nuestro obispo José Ignacio y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección. Gaur gogoan ditugu gure hildako senide hauek: Rosario, Mari Carmen, Maria Jesus eta Maritxu, eta hildako guztiak. De todos los que han muerto en tu misericordia, admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen Madre de Dios, tu esposo San José, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jaungoiko Aita Algustidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta. Eta aldi guztietan. Amen. Salbatzaileak egin du eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure Aita, zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker. Pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Goikoaren bildotza, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak mahai hontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko. Doatsu bihotz garbiak, ikusiko baitute Jainkoa. Doatsu bihotz barnez pobreak, haiena baita zeruetako erreinua. Doatsu bihotz garbiak, ikusiko baitute Jainkoa. Doatsu hotzan eta heziak, agindutako lurraz baitira jabetuko. Doatsu bihotz garbiak, ikusiko baitute Jainkoa. Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, bizi berriaren grazia eman diguzu, egizu poztu gaitezela beti dohain honetaz. Jesucristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela Jaungoiko Ahalguztidunak, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak Jainkoari. Zu zera gure ama, zu gure erregina, eguzkia bezin, alaita atsegina. Andre xamurreta guztiz altxua, zein ederra.